Kontaiazu, nola iritsi zea honia Euskal Herrian jo? Bueno, etorri nintzen 2014. Bueno, lehen aldiz etorri nintzen Azparekin, bira bat egitera 2013an. Vale. Baina gero eskondu eta gero etorri nintzen 2014an. Vale, osea, gu beti bezala, esaten dite, historias abokados en gertatzen digu, amorezko historia bat, Hoi, izan da. Ai, ama, ze ondo. Esan behar dut hori, izan Vale, dena. orduan zu etorri zinan bertara, baina zuia musikaria zinan, ezta? Bai. Nola hasi izan zure ibilbidia musikan? Zuek kubatarrak odolian dakazu musika, ezta? Bai, ikasi nuen txikitan pianoa eskola batean, musika eskola batean, hasi nintzen Manzanillo, nire herrian, eta gero egin nuen nire técnico medio pianoa, profesora de piano eta pianista, acompañante, eta hori da, tituloa pixkate... Osea, zuk ja profesionalki garatu zenduen eta lana, oso ondo. Eta, bueno, nola izan zan, badakit de capricho, deitzen da, ez da, zure taldia. Izena raroa, como que, gehiagi, baina bueno. Ondo dago. Zenekin ibiltzea bertan? Zenekin zeintzuk zaudete talde hortan? Nire aizparekin. Zure aizpa eta zu, ezta? Zure aizpare bai hemen dabil? Ez, Kuban bizi da. Kuban bizi da? Eta guen nola itendezu elkarrekin kontzertu emateko? Bueno, orain COVID dela eta akizu historia dago nahiko komplikatu da, baina etortzen da urtero, Urtero etortzen da? Bai, udan, eta egiten dugu kontzertu batzuk. Ados. Eta gehiago egiten duzu hemen, gehioan, edo nola gertatzen? Hemen gehiago. Hemen gehiago. Kuban asko kostatzen zaigu ateratzea historia ez dakigu zergatik, baina bueno. Izatea, bakoitza bere herrian zaila izatea, arrakasta edukitzea. Esaten dute. Hala izatea. Eta zuta zure aizpa noiz hasi zinaten talde honekin jotzen ja? Nik uste du 2000an edo. 2000 garen urtean? Agian lehenago. Vale. Baina ofizialki 2000 garen urtean. 1900 eta ez dakizer, 87an agian, edo lehenago, baina, bueno, berak erabaki zuen egitea, bere musika, egiteko gure taldea, gure minaka, gure duo. Eta orduan... Orduan beha da pixkat hau sortuzuna eta zu behakin bultatuta, edo zuzea behai bultatu behar izan zen niona, edo mutuo izan zen asuntua? Bueno, biok, egon ginen talde desberdinetan zaiatzen, ia bertzantzen ginen talde batean, baina... Eta bakoitza zuen aldetik, azira batean. Baina zaila zen, eta orduan berak erabaki zuen egun batean, bueno, pues egingo dugu talde batko, elkarrekin, eta nik konposatuko ditute abestiak eta hori. Eta orduan hasi zen konposatzen, eta, bueno, osatu genuen talde, como, bueno, aprendices, edo? Eta horrela, hasi zen serio moduan, eta... Eta ondo, eta errakazta, eta txerkitxarraka aurreaka. Bueno, ez dakit, baina hor gaude. Noski baiet. Borrokatzen. Hau hasi zinaten zure aizpatazu, eta beha ere bai musika ikasizun, beha ere bai musikaria da, orduan. Bai, nik eraman nuen eskolara. Bai, Ama nahi zuen beste gauza bat egin, bera gaikaztea, ez dakit zer gimnazia. Eta bera eukizuen istripu bat txikitan, jaio zenean, eta azkenean esan zion amari, nik ez dut egingo, badauka zikatriz urbana da. Eta esan zuen, nik honekin ez nuen. Ez dena irakutsi hau. Ez dut egingo ez dakiz eta amak esan zion, ez. Bueno, etorkizunaga barik dituko zara, eta nik esan nion ez. Amak esaten zuen, ikasi behar duzu zerbait, etorkizunarako egira, ez dakiz. Eta orduan esan nion, baina ez esan hori, nire aizpari. Nik eramango dute eskolara, eta musika eskolara eraman nuen. Zu baino gazteago da, pentsatzen dut orduan? Urte bat bakarrikan. 13 hilabete bakarrikan. 13 hilabete bakarrikan. Justo. Nire bai dakat, arreba bat ni baino 15 hilabete gazteago, eta bestean nahi bat ni baino 15 hilabete zarrago. Bai? Bai. Zekazen ditutea, ze gona. Bueno, pues, hola, eraman nuen eskolara eta egin zuen aproba, eta bueno, ikasi zuen piano bai. Eta oso irakasle ederra da, eta pianista hora da. Irakasle da, pianista da, eta artistak zerate. Ze ona. Eta maite du pilo bat. Bai, hombre. Lau gara, maite ditut dena baina. Baina beha pixkat gehiago, desberdina da. Partekatzen duenez nirekin karrera da, como, bueno, oso... Ja, aizpa bikiak bezala ia, ez da? Beti batea leku ustita. Bai.